Munduari begiratzeko. Munduari begiratzeko modu bat. Laguntzarrekin kantatzeko modu bat. Horman eguzkia hartzeko modu bat. Itxaroten jakiteko modu bat. Pagoak ukitzeko modu bat. Azalak irakurtzeko modu bat. Egoaizea osaintzeko. Autoan negar egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian. Begietara begiratzeko modu bat, galderak egiteko modu bat, eskutik heltzeko, amets egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian, agian. Azkenean ni idazlea naiz, amari entzun diedalako, amona, izeba, emakumen artean hasi nintzen ni, beraiek antxoak garbitzen zituzten bitartean, manian, egoten nintzen beraien kontuak entzuten. Eta oskotasunagatik naiz ni idazle, hori Lorkak ere esaten du, bere kasua desberdina zen, ze Lorka sukaldean egoten zen, baina zerbitzariekin. Oso familia honekoa baitzen. Eta nioten nintzen ama izeba eta amonarekin batez ere. Eta hori, aita etzegoen, anaiak bere kasa zebiltzan, pixka eta elkar jokatola. Eta ni txikiena nintzen ez, oso isilia eta entzulea nintzen, hortik hasi zen dena. Gero hasi nintzen irakurtzen. Ondarroan bi aukera zeuden, futbolaria izan o irakurlea. 189 futbolzalea zen da 101 irakurzalea. Eta broma da, baina, pixka bat egia ere bada. Arraunlariak? Arraunlariak ere bat, eta hori, baina, gero irakurtzen hasi nintzen, baina lehengo nik uste dut ahozkotasunetik datorki dala, grina hori kontatzeko, ez? Entzun nuelako asko, historia asko entzun nituen etxean, kanta asko ere bai. Gure amonak bertso sorta asko zekizkien buruz, eta gainera etzen nahazten. Ikera erregatzen zait hori. Sekulako memoria hona zeukan. Eta horiek entzun da, eta asko historiak entzun da. Non zenbeten orduan, hain naiz sortzaile artista zaretzen aldetik, non zineten orduan eta non dira gaur egun Kirmen eta Mikel? Bueno, urte asko igaro dira, oso asko gertatu da, eta, nik uste dut, Mikel bera lehen esan du, asko, bidean asko egin duela aurrera, nik uste dut, gure musikaren referente handi bat bilakatu dela, baina horrela pentsatzen du. Eta nire kasuan ez dakit, lehen esan duzu, alarmena eta hori, eta Bilbao niretzat izan da baita ere ikasteko, asko ikasi dut, liburu horrekin. Niretzat bizitzako garai zail bat izan zen, saria ipizuen hori dena, baina garai zaila izan zen, bere pozekin da bere tristurekin, eta kudeatzen etzan erraza. Halako sari batekin asmatu behar duzu mezu bat ematen Euskal Herriari, eta gero saiatu baita ere mezu bere ontzeko ematen atzerrian, eta oso batez ere Espainian. Eta gara hartan girua oso tensoa zen, eta baita ere gure barruan idazleen artean, eta horrelako estanda handi bat egon zen, jende asko betzuen ulertu, zer autofikzioa, zer novela hau, baina, ez dakit, gero nik orduan ere, goratzen naiz, amari izaten niona zula zai, gauzak baretuko dira. Nik onartu behar du berak ere badak izan genituela gure tentsioak eta baina hori gure arteko dira. Baina onartu behar diot benetan oso zaila izan barzera hori kudeatzen egoera hori.
gaur ETB-en hitz egiten egotea eta bihar interekonomian demago. Ez da, esatuzu. Joder. Gertatzen da, sari eman zizutela eta horrekin kudeatu beharra zegoela, ez da, baina egia da hori kudeatu beharra zegoela eta berak dion, ez da, diskurso bakar hori mantentzea hemen eta han eta koherente izatea Espainian dagoen zea mailarekin, esan nahi dut. Ez denean, zaila denean topatzea entzule lasai bat, eta irakurle eta kritikari hori da, oiana da, ez da. Eta, ni badakit, badakit, pentsatzen dute, Kermenekor, lan handiak izan zituela, ez da kudeatzen hori, eta bizik atea da, baina etxetik kanpora eta etxean bertan ere, bai? Hori da. Claro, gero esan du gauza bat, idazena, musikari hongan, baina bersolariak tano daukagu banitate puntu handi bat onatatzen garenean, gure kontua kontatzera jendearen aurrean, ez da? Gu kantatzera, egunka personen aurrean, ez badaukazu banitate puntu bat, normalean ez dago logikarik hor. Idazlea perape bai, desiatzen du bere lana irakurri izan da dien alik eta gehien, eta guk ere gure kantuak heldu daitezen alik eta urrunen. Eta hor sartzen dira, banitatea hor sartzen da, enbidia dana oso ezaugarri humanoak. Eta agian idazle egintzan eta idazlegoan, agian zera horiek, agian pixka musikalegoan eta bertsozalegoan baino zorrotzagoa dira. Eta aldiz, han ikusten duen letra horiek, zer didu? Hori da, Jainko Txikin agertzen den kantuetako bat, kideari izenekoa eta oraindik buruz guztiz ez dakidana eta horren beharra dakat, kantatzeko. Kantatuko diguzu? Bai, ez guztia, etxe hortan, kideari. Zer esango adizkidekutu enaiz aldatu bain beste, hau mundu hau argi eta hiru onartu indut onden bestez. Eder basoan berdetasuna eta irizubien lizunak zoratzen haute oraindik. Bihoztuaren etorkizuna, zalantzarako daukattasuna, hainurrun zauden igandik. Oiko amesten jarraitzen dut, hortan jartzen dut bizia, bere ala jartzen hauzut, beti ereko aurreritziak. Etxean hildako emazteak, eskubide duinan ebazteak, arrazoi bide lautsoak. Injustizia ez da gaztea, ez da zaila hori ebaztea, behatuz gure pausoak. Eskortasuna gogaitzen hau, begiratzen dut argira, zori gaitzak beharrean dirau, baina behin gatoz bizira. Berdin-berdinak ditut akatsak, zuzenduko dizkit azken atxak, marketxan nahi zorionak. Enau galaraziko koiatxak, akurua bailtzen hau matxak, maite bintzen aiz pertsona. Zure inteligentzia penaz, egiten dut gehien mira, kulturaz bizitzaz denaz, problemak deusez balira. Bizitza izaten da bakuna, errealitatea zurruna eta bakana loria.
nuan denok nahi duguna, zu bezalako mutilaguna ezagutzeko zoria. Zer esango adizkidekutu, enaiz aldatu hainbeste, hau mundu gau argi eta hilu, onartu indut honen bestez. Trarolarolarolaro, trarolarolarolaro, trarolarolarolaro. Poesia dago, baina teknika ere badago. Ez da, poesia... Nik ez dut oso errespetu handiz diota, baina oso gaizki erakusten digutela zer den poesia. Poesia ez dira sentimentuak, emozio hori da, ez da. Poesia da esaldi bakan batzuekin, esaldi gutxi batzuekin, irudi gutxi batzuekin, bizitzako zerbait esentziala kontatzea. Esentziala izan daiteke humoretsua, izan daiteke tristura, izan daiteke posta. Baina, gainera, poesia daukan doaia da, atzean dagoen zerbait kontatzen dizula. Esan nahi baita. Prosak, nobelek kontatzen dute, ohiko nobelek kontatzen dute, paperean dagoena. Hor daude, personai batzuk, hor kontatzen da historia bat. Baina poesiak bi lerroena atzean dagoena kontatzen dizu. Zure buruan bi lerroiek, edo 3-4 lerroiek sortzen dutena. Ikaragarria da, zelago, kapazitatea dauka, existitzen ez diren mundu batzuk sortzeko. Hori emozioa, ez dakit. Hemen emozioa badago, baina ez da Laguna hil eta gero idatzetako poema da, urte betera, urte eta erdira idatzetako poema da, eta da pixkat, hildako bat, bizitatzeraz zoazenean hitz egiten duzun hori, ez? Baina, hemen gertatzen dena da, euskarak ez duela bizi egoera normalizatu bat, euskaldun jende askoa konplejatu hutsa dela, erdaldun euskaldun ape bai, izan nahi dut, hemen biztanleria beni behiratu ezkero, badira, erdaldun jendea euskara konplejuz bizi duena, eta hori tragediatik gertu dago, baina bada euskaldun jendea euskaraz bizitzea konplexuz bizi duena, eta hori tragedia izugarria da. Eta horixe da gure egitekoik handiena. Tragedia horiek ebitatu eta etorkizunean ez daitezen eman. Eta gu bintzanik kantuz saiatzen az hori eman ez dadin eta alik eta mundurik eta normalena eraikitzen nire inguruan. Behar da jarrera aktibo bat, beti, eta orain ere bai. Ez dakit, ni nator oso familia euskaltzale batetik, eta jarrera aktiboa izan dute beti, ez? Amak, batez ere, eta oin konturatzen naiz, ez? Egin zuten lan guztia, da ikastolak sortzen, eta, utxetik pixka bat abiatu ziren, ez hain utxetik ze, errepublikatik ere bazetorre baztegoen, ez? Errepublika garaiko, argitxo bat, eta,
Baina gero beraiek egin zuten 70 hamarkadan da ikaragarria, gure Urasen Belaunaldiaren lana da, lan ikaragarria, iaia hiltzorian zegoen hizkuntza bat berpizten, hezkuntzan, kulturan, hizkuntza politika aktibo bat behintzat eduki dugu hemen, 3 probintzia hauetan. Ez da gauza bera gero iparraldean eta Nafarroan gertatzen ari dena oraindik ere. Herrizar. Lurrate itxasua batera doaz, horrelazioa marinezara, arrantzarik ez baratzen zuen. Kimuak erretzean orduan txe, gerturatzen arrainak kostara, bietan bera igaroa. Eta herrizarra da gurea, gure berbek badituzte milaka urte. Eta herrizarra da gurea, baina badakigu elkar ondartzen. Luzatu da udalen hotza, kostatu bazterrak epeltzea, fruituan lotxaz itxasoroetan, odeiak azkartoa zeruan, lauzaumalak badoaz lehurtzen. Odeiak azkartoa zeruan, eta badakigu elkar ondartzen. Nagoen lekuan geratuko naiz, behorra behar du itxasoa, ala norberak lagun urkoa. Eta herrizarra da gurea, gure berbek badituzte milaka urte. Oinazteare bada gurea, baina badakigu elkar ondartzen. Odeiak azkartoa zeruan, lauzaumalak badoaz lehurtzen.